Gurean aplikatuta, erabakiak partekatzeko espazioak indartu behar ditugu, bai, norberaren eskumen eremua errespetatuz. Errespetua mantenduz eta botere ezberdinen ardurak nahaztu gabe, auzolanaren kolaborazioaren eredua bultzatzen ari gara. Eta eredu hori aplika daiteke adibidez hemen izapidetzen ari diren 17 lege proiektuetan edo iritsiko diren beste 12 lege proiektuetan, baita ere hemen aurkeztutako mozioetan. Atzo adibidez, hezkuntza ereduen edo ikus-entzunezkoen arloetan zuen taldearekin adostasunak lortuen dituen. Gobernantza kolaboratiboak auzolanaren kontzeptua eguneratu eta garatzen du. Elkarrizketa eskatzen du, akordiorako borondatea duen elkarrizketa. Baita ere, eta hau da nik uste dut argitu beharrekoa ere bai, adostasunak lortu arren oposizioaren eta gobernuaren edo oposizioaren gobernuaren kontrola eta ebaluazioa egitea dagokiolarik. Edo nola ere, politika ez du funtzionatzen niretzat behintzat, ez da dena edo ezer ez formularen bidez. Denoi uste dut dagokigula paradigma hori ulertzea.